Kaixo, orain aurkeztuko dizuet gaitxo bat, lehenengo gaian unbaitetik hasteko eta aurkezpen txiki honetan puntu nagusiak azalduko dizkizuet, artikuloa osorik daukazuelako hor gure plataforman. Hitz egin behar dugu kultura zientifikoari buruz, baina kultura zientifikoa zer den ulertzeko, ulertu behar da kultura mota desberdinak daudela. Horregatik guk hitz egiten dugu gehiago kulturak pluralean aipatu behar direla eta ez kultura singularrean. Batzutan esaten da, kultura landu behar degula eta baina holako zerbait zehatzago izango zen. Lan hau egin dugu batez ere Javier Entzina eta biok gure ikerketa taldean. Kultura mota ezagunena da kultura instituzionala edo kultura ofiziala deitzen zaiona, eta berez kultura instituzionala da batez ere eskolak lantzen duena. Eskolak, unibertsitateak, akademiak, disiplinak eta horrelakoak. Orduan, esan dezakegu kultura ofizialean importanteena transmisioa dela eta ez eraikitzea. Hau da, suposatzen da, ni irakaslea naizenez, nik daukadala jakinduria normalizatu bat eta estandarizatu bat, eta hori nik zuei transmititu behar dizuedala. Eta hori da, ez du esan nahi gaizki dagoenik, baizik eta da, kultura mota bat. Eta kultura honetan jefeak daude, eta jefeak dira katedradunak, edo akademikoak, edo zuen kasuan gu. Eta perfekzioa bilatzen da, gauza itxia da. Hau da, nik esaten badizuet kultura ez dakiz zer dela, zuk egin dezakezun gauza bakarra da errepikatu. Nik daukat arrazoia. Bestalde daukagu masa kultura. Masa kulturaren helburua da manipulazioa desiraren bidez, batez ere kontsumoa sustatzeko, salerosketa sustatzeko. Orduan, zer egiten du masa kulturak? Alde batetik despersonalizatzen zaitu, globalizatzen zaitu, baina aldi berean esaten dizu zu zerala bakarra munduan. Eta orduan, zer egiten du? Isolatu egiten zaitu, kontsumoaren bitartez normala sentitzeko edo berezia sentitzeko. Orduan, masa kulturaren diskurtso importanteena da kontsumituz zoriontsu izango zerala. Kafe edo te berezi bat kontsumituz, edo opor berezi batzuk kontsumituz, edo pertsona batzuk kontsumituz baita ere. Eta orduan, horiek bilatzen dute individualizazioa eta sentitu. Beti da sentipenak. Sentipenak direlako errexerak manipulatzen. Ondoren, esango genuke dagoela kultura alternatiboa edo kultura alternatiboak, ez dakit singular, plural. Kultura alternatiboetan ere bilatzen da transmisioa, nahi dutena da mundu berri bat eraiki. Eta mundu berri bat eraikitzeko, horregatik lotuta dago aktivismoarekin, baita ere esaten zaizu identitate bat eraiki behar dezula. Zintzea zu, nortzera zu. Eta orduan, ideologia zehatz bat eduki behar dezu, ideologia horretatik ezin zera atera, edo modu honetan interpretatu behar dira testuak, interpretazio bakarreranzko joera handi bat dago, eduki oso importantea da. Horregatik batzuetan jendearentzat hitz egitea kultura ofiziala edo kultura alternatiboa estiloa berdintsua egiten zaizu. Eta azkenik, eta hau da, jende gehiena, eremu zabalena, da kultura herrikoiak. Kultura herrikoiak dira jendearen kultura, jendeak gauza asko dakizki. Ematen du ez badaukazu titulo bat, ez dakizula ezer, baina hori ez da egia. Orduan, hau da, jendea. Eta jendeak nola eraikitzen du jendeak? Modu kolektiboan. Hau da, horizontalki eraikitzen du, pentsatu, sentitu egin, bateratuz. Desberdintasun handi bat dago, aurrekoetan importanteena da edukia, objektua. Eta aldiz, kultura herrikoietan ez da importantea zer dakigun, baizik eta nola goazen eraikitzen dakiguna. Horregatik, harreman moduak dira garrantzitsuenak eta ahozkotasuna, imperfekzioa, amaigabetasuna, mestizajea, pentsatu sentitu egin, zalantza, kontraesanak, hori dena batera egiten da. Zehatzago, hemen ikusten da ze nolako logikak lotzen diran, Gure kasuan, kultura zientifikoa, ofiziala edo instituzionala denez, batez ere zilegitasuna metatzea bilatzen du. Eta orduan, nik dut arrazoia horretaz ikertu dudalako.
Edo nik dut arrazoia ikerketa artikulu bat argitaratu dudalako horrekin. Eztabaida sutsuak gertatu dira honengatik. Adibidez, orain txertoa dela eta duda bat dago, zer dan zientzia eta zer dan kapitala. Ez dakigolako oso ondo, noraino dan txerto hori ona, zientifikoki, hau da, kultura instituzionalean oinarritzen den, ala kapitala metatzeko egiten ari den. Zergatik, hor aliantzak daudelako. Batzuetan kultura instituzionala eta masa kultura elkar lotuta daude, bai, enpresak eta lobiak lotuta daude instituzioekin, eta batzuetan hau oso zaila da desberdintzen. Zer gertatzen da kultura alternatiboan? Kultura alternatiboaren ideia da mundu berri bat sortzea ahalduntzearen bitartez. El empoderamiento esaten dana, ez? Lortu botere bat eta botere hori erabili besteei gaientzeko. Eta orduan bilatzen da beste mundu bat posible egitea. Zein da desberdintasuna kultura herrikoiekin? Kultura herrikoiak alogikoak dira. Hau da, berdin jartzen duzu txertoa eta hartzen duzu infusio bat katarroa sendatzeko. Hau da, ez dira inkompatibleak, kontraesankorrak dira. Orduan, kasu egiten diogu kultura instituzionalari, kultura herrikoietatik, kasu egiten diogu masa kulturari eta kasu egiten diogu kultura alternatiboei. Baina kultura herrikoien berezitasuna handiena da, eraikitzea kolektiboa dela eta importanteena ez dela ez dirua, ez fama, ez boterea, baizik eta eguneroko bizitza. Horregatik esaten da, ezinezkoak egiten direla. Kultura ulertzeko bigarren hanka edo bigarren blokea da kulturaz ezin dagula hitz egin bakarrik etnikoki. Adibidez, euskal kultura, hori izango zen ikuspegi etnikoa. Ez delako berdina, etniaren ikuspegia adinaren arabera, klasa sozialaren arabera edo generoaren arabera. Horregatik, matrize soziokulturala da guk zer daukagun ulertzeko nola interpretatzen dugun mundua, bizitza eta historia. Orduan, zerk baldintzatzen du guk nola interpretatzen dugun hori? Gure generoa eta generoa modu ez binarioan ulertuta, hau da ez neskak ala mutilak, hemen hori oso indartsu dago gure artean, baina askotariko generitateak daude, eta ez da bakarrik binarioa, gainera oso desberdina da nola ulertzen dugun bizitza genero indartsu batetik abiatuz, adibidez mutila izatetik, mutil generikoa izatetik, edo ezakit feminitate, maskulinitate ez oso argiko edo bestelako generoetatik. Adinarena ere oso argi dago, agian ni euskalduna naiz, baina ni zuek baino zaharragoa naiz, eta horregatik horrek egiten du nik mundua desberdin ikustea eta desberdin interpretatzea. Eta momentu batzuetan adinak garrantzia handiagoa du edo txikiagoa. Agian zuetako batzuentzat gazte izatea, momentu honetan askoz importanteagoa da etnia edo generoa edo klase soziala baino. Eta klase soziala eta lan kultura, adibidez, landa ingurukoa izatea. Gure inguruan, Araban, jende askok landa kultura dauka. Eta landa munduko kulturak mundu ikuskera bat du. Nolakoa diren lurraren erritmoak, bizitzaren beraren erritmoak, zein diren lehentasunak, naturarekin nola gauden konektatuta, eta leku urbano batean oso desberdina da gure bizimodua. Klase soziala ere oso importantea da. Gutxitan hitz egiten da klase sozialari buruz, gutxiegi. Eta ez da gauza bera, klase ertainaren ikuspegia, eta hau da orain nagusi dena eskoletan, klase medismoa, klase ertainetako jendearen ikuspegia da nagusi, eta horregatik, baino jende gehiena da klase baxukoa. Eskoletako jende gehiena klase baxukoa da. Eta eskola batzuetan bereziki. Orduan, zer pasatzen da batzuetan, naiz eta gu genero gutxitu batekoak izan, adibidez, emakumezkoak izan, edo genero ez binarioko egoera zapalduan dagoen genero batekoa izan, naiz eta etnia zapaldu batekoa izan, eta naiz eta adin zapaldu batekoa izan, agian klase mediakoak geralako, klase ertainakoak geralako, gu zapaltzen dugu jendea. Eta orduan,
hau dena kontuan izan behar da. Eta gero horrekin batera lau multzo hauek baldin badira garrantzitsuenak, atxikipena edo askripzioa oso importantea da, eta da nun bizi geran zehazki, ez dalako berdina izan, ez dakit, Gasteizen auzo batean edo beste batean bizi, edo landa inguruan eliza ondoan bizi, edo tren ondoan bizi, eta asoziatiboa izan daiteke erlijioa, baina izan daiteke baita ere futbol talde bat. Batzuetan atletikekoa izatea importanteagoa da katolikoa ala musulmana izan baino. Erlijio fuerteagoa delako. Orduan, hau dena hartu behar dugu kontuan. Bai matrize soziokulturala eta bai ze kultura motataz hitz egiten ari geran. Hori dena batera ulertu behar dugu. Zergatik, bestelako arazoak sortzen direlako. Segregazioa, integrazioa, kulturanizasuna eta bizikidetza. Gu saiatuko gera bizikidetzaren lanketan zentratzen. Naiz eta, momentu honetan, ofizialki kulturartekotasunaren ikuspegia den nagusi, baino praktikan segregazioa. Orduan, hau beste momentu batean, zehaztuko dugu eta sakonduko dugu. Eta besterik gabe, hau dena artikulu honetan dago, kultura eta kulturak hortikan hartu, eta sakonduko dugu horrela.